Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusiko ditugu erroketak dituzten funtzioak eto funtzio errodunak. Funtzio errodunak adierazpen orokor hau daukate. F isa berdin, erro, G isa. Bai? Eta N da edozein indize izan daitekena, bai? Hau da izan daiteke karratua, kuboa, berlau, bai? Eta hemen bi funtzio izango ditugu. Fx edo y berdin, bai? Adibide batekin hobeto ikusiko dugu. Baldin badaukagu, adibidez horrelako funtzio bat, f isa berdin errokarratu isaken lau, lehenengo gauza, pentsatu behar duguna da beti, eta hau funtzio guztiekin egin behar dena da, nun eman dezaken errorea funtzionek. Funtzionek errorea ematen du, errokarratua denez, eta indizea bikoitia denez, honek errorea emango du hemen barruan negatiboa baldin bada. Bai? Beraz, egin behar deguna da beti lehenengo gauza da, definizio eremua zehaztu. Bai? Gero, funtzio hori marrasteko. Hau da, erabaki behar dugu nun marrastu behar den, eta nun ez den marrastu behar. Kasu honetan, isaken lau izan behar du handiago edo berdin 0. Hau da, hemen dagoen balio izan behar da, 0 baina handiago positiboa. Bestela ez du balio, bai? Orduan hau da, lehenengo mailako inekuazio bat, eta inekuazioa eskatzeko gogoratu nola zen. Ekuazioak bezala, letrak alde batera, eta zenbakiak bestera. Isa handiago berdin lau, bai? Honek zesan nahi du, lautik aurrera, laua barne, balioko dute, beteko dute baldintzau. Beraz, funtzionen definizio eremua izango da lautik infinitura. Honek adierazten duen bezala, bai? Laua sartzen da ere, orduan jartzen dugu kortxetea, bai? Gero ere, hemen erroa da. Erroak ematen ditu bi emaitza positiboa eta negatiboa, bai? Baina guk beti hartuko dugu, hau da, absis ardatzatik gora balio positiboak hartzeko. Har daitezke negatiboak ere bai, baina hartzen badugu negatiboak hemen ere bai, aterako dira isa batentzat bi iren balioak, beraz ez da funtzio bat. Horregatik bakarrik hartuko dugu adar bat, bai? Kasu honetan positiboa. Orduan, hemen ikusten da lautik infinitora. Beraz, balio taulan hartu beharko ditugu lautik aurrera dauden balioak, bai? Lautik atzerakoak ez dute balio. Adibidez, isa bi baldin bada, hemen ordezkatu biken lau da minus bi. Edo edozein balio eskerretara dagoena, eta emango du hemen beti erro negatiboa, ez du balio, errorea emango du. Ez dauka adierazpena, lautik atzera dagoen puntuetan. Beraz, lautik aurrera hartuko ditugu. Hartuko ditugu adez, lau, bost eta 6. Lau ordezkatzen badezute, lauken lau da 0, erro 0 da 0. Bost ordezkatzen badezute, bosken lau da bat, erro bat da, bat eta minus bat, baina hartuko dugu bakarrik balio positiboa, bat. Bai? Bestela ez da funtzio bat, Isa batentzat, i balio bakarra. 6 ordezkatzen badezute, 6ken lau, bi. Erro bi, bada bat koma lau. Bai? Horrelako zerbait, bai? Orduan, puntu hauek jarri behar dituzue beti, bai? Lau 0, bai? Hemen adibidez. Bost bat, pues hartuko zenukete bost eta pizka bat gora, eta 6 erro bi, pizkat gorago, bai? Orduan, aterako zaizue beti kurba bat horrela, bai? 0tik hasita, hemen, bai? Horrela. Aurretik konstante bat izango bagenu hemen, adiez, bi gehi hau, bi hori orduan trasladatu beharko genuke bi gora, bai? Kurba hau, bai? Bai, ez da minus bi gehi hau, pues bi bera trasladatuko beharko genuke, bai? Gero, fija zaitezte isaren koefizientea dela positiboa, kasu honetan bat.
Orduan, positiboa denez, kurba aterako zaizue horrela. Bai? Eskubira. Hemen egongo balitz zenbaki koefiziente negatibo bat, ez minus bat edo minus bi, minus bi isa, adibidez. Kurba aterako litzateke bestaldera. Bai? Erroaren aurrean baldin badago zeinu negatiboa, orduan kurba egongo litzateke bera. Baina positiboa denez, aterako da goian. Izardatzetik gora. Bai? Hori baldin bada lehenengo mailakoa, hemen barrukoa. Hemen baldin badago bigarren mailakoa, inekuazio bat aterako litzateke bigarren mailakoa. Eta aterako litzateke bi kurba. Bat eskubira eta beste bat hemen ezkerrera. Bai? Beste adibide bat ikusten badegu hemen, ikusten dezutez adibidez, erro kubiko isa berbi ken bat. Esan dugun bezala, beti lehenengo gauza ikusi behar dugu funtzionek nun ematen duen errorea. Ikusten erro kubikoa baldin bada, bakoitia denez, arazorik ez dago. Zeren eta hemen barruan dauden zenbaki guztiak izan daitezke positiboak eta negatiboak. Erro kubikoak zenbaki bat ematen duelako beti, bai? Hau da, indize bakoitia baldin badago, ez dago arazorik, bai? Orduan, domeinua edo definizio eremua izango da R. Hau da, definituta egongo da R guztian. Hau da, zenbaki minus infinitotik infinitora edo zein balio izan da, bai? Orduan, balio taulan ditzazkegu nahi ditugun balioak. Minus iru, minus bi, minus bat, 0 bat, bi, nahi ditugunak, bai? Errezenak, zerotik gertuenak daudenak. Ordezkatuko dugu 0, 0 berbi da 0, ken bat, minus bat, erro kubiko minus bada, minus bat. Bat ordezkatuz, bat berbi da bat, ken bat 0, erro kubiko 0 da 0. Bi ordezkatuz, bi berbi da lau, ken bat da iru, erro kubiko iru, kalkulagerekin, bat koma berrogeita lau. Minus bat berbi da bat, bat ken bat 0, erro kubiko 0 da 0, bai? Minus bi ordezkatuz, aterako zaizue simetrikoa, bai? Berbidura, ematen durako berdina, bi eta minus birekin, bai? Eta horrela, minus irurekin gauza bera, minus iru berbi da bederatzi, ken bat sortzi, erro kubiko sortzi da bi. Bai? Orduan, hemen, jartzen bai dituzue puntuak, minus iru bi hemen, minus iru, hau gaizki dago, minus iru bi da hemen, bi minus bi bat koma berrogeita lau, pixka bat hemen, gorago, minus bat 0, bai, hor, ardatzo joak etzen du, 0 minus bat hemen, bat 0 puntua, hemen, eta bi bat koma berrogeita lau, hemen bi, eta pixka bat gora, hemen, bale, bat koma berrogeita lau. Orduan, marrasten badezute, ikustezute, ateratzen direla ere, horrelako bi kurba, bai. Berbi baldin bada, aterako zaizkizu bi kurba. Bai, orduan ikusten dezutenez, funtzio hauek daukate hiperbola, erdi hiperbola bat bezala, bai. Oda, hiperbola bat, ikusten zute, hiperbola da kurba maximo eta minimo hori gabekoa. Bai? Bau da, erroketadun funtzioi buruz jakin behar dezutena.